Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, aspiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak. Josu Txueka, EHUko Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle ohia, ikerlaria, historiatzailea, ikertzailea, eta nik uste dut bai, horrezaz gain, gizon konprometitua, eta memoria historiarekin be oso jorratu dauen gai bat izan dena, ezta? Ez toztitzi olako zenbat domina eta dekosan eta titulo eta horrelakorik ez toztitzi asaltzenik, gani tranpatxu egin dut, Ez dut irakurriko, tranquil, amenatara dudaz. Orduen bate gure badoz, ze badoko meritua. Nik historia ikasen eban, da oso bat historia ikastea eta beste oso bat azukin duzun egitea. Orduen, hemen dau, eta gure dauena, garreko, amendeko gehiatzeko, hartzeko, edo gure dauena. Bale, gero emango dira zute. Bai. Bueno, a ver, sarrera iteko, nik guran eban kontatu, lanean gertatu zaidan gauzatxu bat. Bueno, lankideari esaldu neotzan, zelan Josu Etorren eta, bueno, enbargendule hitzaldi bat, Euskal erbesteatutako da, kanporatutako umei buruz, eta bar, gerrako umeak, eta halako baten, inoste lagunak, lankideak, inost, beren familia be, horrela gertatu zela. Euren iseko bat, eta euren osaba bat, erandion bizizien eurek, Habanan, joan zirela, urten zirela Habanan, ez dakit hori jasostan zehaztu zein momentutan, eta arre batzue Inglaterrara joan zan, eta nebea amaitu da Frantzin, banan behin ebeza. Bueno, kontua da... Da gurean bade bai. Zeuena da bai. Habanan, bai. Bai, kontua da, gero, gerra amaitu ostean, zehaztu barik, ez da zehaztun berak, ze gerra, gerra, baina gero, urte batzuk gero hau be, alegindu ziren gurutze gorriaren bitartez umeak ekartzen. Eta mutiltxue voltatu zen. Mutila errekezan 11 urte alako zer joan zanean, eta voltatu zanean, 15 edo emase. Eta neskatzua txikia hoa zen. Eta neskatzuaren pista galdu bien, eze bien ekartzei lortu. Eta eurek erandioko gazien. Eta erandioko itxasgizon baten bitartez, pista batzuk egiko biesan edo, lortu ben urteak igarota topatzea neski. Eta neska bauka zan jarduen 17 urte. Eta orduen neskak erabaki eban adozinoko zenidarekin geratzea. Eta horrela moztu zan, euren arteko, besteak joan ziren itxasgizonan bitartez, itxasgizonak azaldu otzon zelan gurasoak alegindu ziren bere bilatzea eta guztia. Baina kontua da, ja urteak igarota zirela eta neskak errotuago egoala zenide berriarekin, ezta? Gero 73an ja, neska ja emakume inde, eta seme-alabakin, 3 seme-alabakin esan doztan adez, 73an, ona etorri zan, amengo familia ezagutzera, eta horren eskerostik harremana mantendu inebien elkarrekin. Horrekin zer esan gure dut? Esan gure dut, jende asko gure herrian bizi izan dagoela, ez bizi izan dauzela horrelako egoereak. Eta jende askok jaso dauzela familian barruen, ezta? Gertaerak, gerrako gertaerak, eta bar. Horrek memoria individualak gorde izan dira familien barruen, edo bere momentuan jasan eben errepresio ditaduena, frankista, eta bar. Baina, memoria historikoaren bitartez,
memoria historikoan diharduten talden bitartez, horrek bildu eta azaleratu egin dira. Eta gero ere, historiatzaile batzuen laguntzaz, horrek historia iturri bihurtu dira ere, eta bihurtu dira edukin historikoa ere eta plazaratu egin dira. Eta orduan, horrek memoriak balioetxe egin dira, berartu eta berregokitu egin dira, eta zabaldu egin dira. Hemen adibidea dekogu, Josu hemen dau, baina badau Orratz begia erakusketa bat antolatuta Euskal Herria Museoan eta Bakearen Museoan. Zean da, Intxorta taldearen lankidetzarekin, Monika Jato Bilbonganko Unibertsitateko irakasle baten bitartez, artea eta memoria eta uztartzen dauen egitako bat, eta ikerketa historikoa noski. Eta badauko beste adar bat Bilbon, Itsas Adarreko Museoan, Winnipegko itsasontziaren historia kontatzen dauena, Josu Katara berri dau Intxortarekin, ez da, liburu barri bat horren inguruan. Esan gure dena da memoria historikoa horre guztiak, historia guztiak azaldu eta tara egiten ditu. Orain arte, izkutatuta edo erreprimiduta gondirenak. Historiare horretara laguntzen dau. Historia zientzia bata eta gizarte zientzia bata. Eta historiak erakusten dozku ze egiturak dekoguzan gaur eta zelan formatu diren egitura horiek. Beste gizarte zientzia batzuekin batera. Memoriak balio dozku galdutako edo aspiratutako gogo horre guztiak, gertakizun guztiak, galdutako etorkizunak eta berreskuratzeko. Badako beste alderdi bat, historia eta memoria botereare badira. Eta badau, historia ofiziala eta memoria ofiziala. Eta frankismoak esatako, kidau bere historia ofiziala eta bere memoria ofiziala. Trump orain dabil, estatu batuetako historia ofiziala eta memoria ofiziala aldatzeko gurean, eta horrelako adibideak non nahi topa genitzak, ez da. Memoria eta historia askatasun eta borrokaguneak dira bai. Eta memoria, azkenean, baduko beste alderdi bat, simboliko kolektiboa, pasetzen gara orain memoria kolektiboaren aldera, eta memoria kolektiboaren zentzuri badauka, da eraiki nahi dugun herriaren izaerarekin lotura daukala. Hau da, zer gu nahi dugu gogoratu eta zer baztertzen dugu, eta zertarako. Memoria gintzan, memoria ofizialean, zer aukeratzen da, guratzen jatorrezatako Triunfoko Arkue Parisen, edo Trafalgar Square, eta bar, eta bar. Eta guk euskaldun moduen zer nahi dugun gogoratu eta zertarako. Eta horregaitik, Gernika Batzordea eta Gernika Lekuko memoria aktivista baten alde egiten dau, eta hori lotuta dago gure txoriarekin, Gernika Batzordearen txoriarekin. Zeina Picassoren kuadroan azaltzen dan figura bata, baina koloredun bizitasunez josia dagoen, etorkizuneko memoria gintza baterako. Eta hori mongotzot orain Josuri, opa Josu, zuretzako. Bale, mila esker. Eta bebai mongotzot ja bide batez, oin gitxi argitatu dugun liburu bat, Gernika Memoriaren Lekuko deitzen da, eta azkenean Gernika Batzordea, Gernika Memoriaren Lekuko eta Abarreko memoriaren memoria esari da. Eta lan kolektibo izan da, baina ikusi dute hor Barandika sartu dela, eta Barandika da gorpuztu dauena, eta azkenean saltzen dauena da herri baten memoria, azkenean talde lana dala, baina talde lana izatetik gizarte ariketara bihurtzen dela, eta horreri buruz doa liburua. Eta orain hori esan da, ez da osaitik. Izten dotzot Josuri ja Euskal Herria Museoko eta Bakearen Museoko ni ikusten joan nazta oso unkigarriak dira. Oso unkigarriak, oso potenteak. Guai badeko beste bat, erakusketa bat, dinotan animatzen zaituek gero
hurbiltzeko, Santi Arreta eta Txema Ramírez de la Piscina Gernikak begiradak, artelanak, baina artelanak zentzu askotan, Santi Arreta bera da artista plastikoa, baina hor azaltzen diren testua dira Patxi Ibarzabalenak, Eñaute Lorretarenak, Nerea Ibarzabalenak, Ametsa Zaiurenak, Martxelo Tamendirenak, Maite Aristegirenak, eta azkenean artistaren eta berarekin lan egindaben asmoa Gernikari buruz, zuntzipenari buruz, eta zuntzipenen aurrean, gerren aurrean, elkartasirenomeak elkartasuna topa zuten. Ez daki gobernuena, behar bada gehiago, elkarteena, partikularrena eta bar, ez da. Naiz eta euren bizitzak, kasu batzutan, apurtuta, errobarik gelditu, ez dakit, batzuk ezin zian bueltatu, beste bizitza batzuk eratu behar izan zituzten, baina bai nazioarteko laguntza eta laguntasuna agerian gelditu zen. Gaur egun, niretzako badeko guz behar bi, memoria beharra hori gogoratu, eta memoriari behar hori zetarako. Eta gaur egun dauzen sarraskien aurrean, gube elkartasun bera erakusteko, eta gure atorta noski Gaza, baina gure atorta bai Ukrainia, eta gure atorta Mendebaldeko Sahara, eta gure atorta Errifa, eta Kurdistan, eta Siria, eta bar. Bueno, orain zuritok nahi atzu. Bueno, ja, oparia jasota noa. Bai, bueno, orain kainak hartzera jaunenko. Bueno, mila esker Gernika Memoriaren lekuko elkarteari, gonbidapena hau egiteagatik, eta mila esker zuei etorri zaterako ni entzutera hori, ordu bete ingurun, ez dakit. Bueno, gaia zera, petxo lagunak eman zidan, bueno, neurri batean, eta nik zanion hori, gerrako aurretaz hitz egingo genula, eta gero, bueno, kartelan azaltzen bada hola, Euskal Herriko aurrak gerra zibilan garaian, eta zehaztuko dut edo emango dut hitzaldia zera 1936ko gerraren ondorioz erbesteratu ziren aurretaz. Hau da, umeak eta erbestean horabait izateko. Eta aurkezleak esan duen bezala, oaintxe bertan, daukazue, segurazki badakizue, zera erakusketa potente bat, zera bi museotan, eta nik parte hartu dut esatako testuak prestatzen eta horrela, eta nik uste dut laburpen ona dela zera erakusketa horren testuak, eta eta gero argazkiak daude eta hor oso esanguratsuak, eta merezi du ikustea. Hain zuzen ere, oain dela bizpahiru urte hasi ginelako intxortako taldearekin, hain zuzen ere, horretaz lan egiten, umeak eta erbestea. Zergatik, utxune bat dagoelako, edo utxune haundi bat zegoelako historiografia aldetikan kontu horretaz. Zen gerra zibila, leku edo ikuspegi askotatik eta esparru asko landu dituzte gerraren inguruan, eta memoria historikoaren barruan nolabait izateko, eta memoria historikoan edo historia horretan badaude esparru batzuk edo atal batzuk pixko bat umezurtz edo bigarren plano batean gelditu direnak. Gerra militarra ezagutzen dugu, gerra ikuspegi politikotatik ere bai ikusten dugu, baina esatako gerrak zitun edo ekarri zitun ondorio represiboen artean, bada erbesteratzearena, eta hori da pixko bat, nahiko sokoratuta gelditu dena memoria historiko kontu horietan, eta horren barruan umen erbesteratzea, eta umen erbesteratzea oso importante izan zen, eta Euskal Herriko ikuspegitatik oso Espainiakoa, baino esango nuke askoz importantagoa, kuantitatiboki eta baita ere kualitatiboki. Eta hori dela eta azken urteotan nik erbesteko kontuetaz egiten dut lana edo ikerketak oso gustora, azteko zeren Espainiako artxiboekin konparatuta Europako artxiboetan eta bereziki Frantziako artxiboetan da gozada bat lan egitea, bertako artxibero, artxibosainak eta horrela laguntzen dutelako, eta ez dituzte oztopoa jartzen, eta gozada bada jutea artxibo batetara eskatu zerbait, eta batean hurbiltzen zaizu artxibera esanez
bueno, frantsesez, zuk eskatu duzu hau, eta horren gainean gainera, edo horren inguruan gainera, daukagu hau, eta hau, eta hau, eta hau, eta hau, eta beste hau. Lagunak, laguntzaile finak direlako, eta batez ere, gertatzen dena da hor, dokumentazio guztia eskutan jartzen dutelako. Ez Espainian bezala, zen gertatu zaigu ikerketa horrekin. Zentzuek pentsa ja, laizter mende urrena, edo 100 urte, ja, gerra horretatikan. La guerra del 36, zeurrun gelditzen dela. Eta gainera, umetaz ikertzen duzunean, da material edo gauza inokuo bat. Archivo Histórico Nacional, Madrilgo Archivo Histórico Nacional delakoan, en el number 1 de los archivos de España, arajun, eskatu dokumentazioa, eta arratsaldean etorri zuzendaria, zeren goiza zuzendaria ez dago, noski, baina deitzen dio bertako langileak esanez, aquí hay unos señores que nos están pidiendo mucha documentación sobre los niños de la guerra y que se tendrían que tener autorización. Eta etortzea espreski zuzendaria arratsaldean guri deitu eta esanez, se están pidiendo y tal, tendrían que tener la autorización de estas personas para... Ja, jende hori, zahar-zarra da, ez dakigun den, eta, bueno, naiz eta 50 urte pasatuta horrela, oraindik jarraitzen dute olako zerke. Bueno, izten dute kapitula, baina esan nahi dut. Frantziako artxibotan eta horrela lan egitea da gozada bat, eta, bueno, horrek esatako, bueno, pues, hemengo ja artxiboekin eta hola, hainbeste liska izan eta gero eta horrela, beti esaten nuen erditzantzetan, egun batean azalduko naiz en la página de sucesos, porque dirán, un investigador tira por la ventana a un empleado del archivo o a la empleada del archivo. Bueno, izten du. Eta, bueno, azken urteotan hori kontu horretaz ari naiz lanean, beste kontu batzuk ere bai, baina, bueno, erbesteko kontua eta zera, hauzian nolait esateko, landu dugu azken urteetan eta jarraituko dugu urrengo urtean hain zuzen ere Bizkaiko umeekin intxorta elkartearen bitartez. Eta jazten naiz da, sartuko naiz da gaian. Umeak gerran ez diret protagonistak, eta emakumeak ez da ere, eta zaharrak ez da ere. Ematen zuen bakarrik gerrako protagonistak direla milizianoak, gudariak, eta soldadoak, eta bere buruak, bere buruzagiak taurela. Gerrako umeak, edo gerra pairatu zuten umeak, dire zaharrak bezala, edo emakumeak bezala, beti bigarren plano batean azaltzen direnak. Eta bakarrik azaltzen dire, edo gehienetan azaltzen dire, biktima bezala. Zeren biktimak izan ziren. Espainiako gerra zibilak ekarri zuen beste gauza batzuen artean berritasuna izan zen, gerra orokorra izan zela lehenbiziko unetik. Ja esen bakarrik gerra bat egiten dena soldaduen artean, lubakietan edo frontean, baizik eta ja posible zen. Eta posible izan zuten frankistek gerra eramatea leku guztietara. Esatako, gerra hasi bezain lester, Otxandiok, zuen herri horrek, bai, Bizkaiko herri horrek, Arabako muga aldean dagoena, ja bombardatu zuten uztailak 23an. 50, 60 persona hil zituzten zera bombardaketa horretan. Horre zegoen helburu militarrik, horre zegoen fronte, oa indikanta horrela, eta alata guztiz ere, ja frankistek burutu zituzten olako bombardaketak eta olako erailketak hain zuzen ere. Eta orduan, azaltzen dire umeak eta emakumeak hain zuzen ere, biktima bezala, eta horiek oso erakargarria da. Oso erakargarria da esatako, orduan martxan ja jarrita zegoen argazkigintza edo aldizkari grafikoetan eta horrela. Esateko, argazki hori oso ezaguna da gaur egun, baina argazki hori egin zuten 1926ko irailaren 4an, Hendaiako hondartzan, zen bezperan eman zen, zera, Irun aldetikan eta Onjarbi aldetikan, lehenbiziko erbesteraldi masiboa. Irun da, hain zuzen ere, Espainia mailan, nolabait esateko, estatu mailan, eta Euskal Herria mailan, noski, bai, lehenbiziko herri edo hiri bat, ustu egiten dena, eta zergatik usten da, zeren esatako, bigarren gerra karlistan, Irun ere bai erasotu zuten, eta Onjarbi ere bai erasotu zuten, baina ez zuten atera behar, zera nolabait esateko biztanle arruntak, atera ziren,
karlistak edo soldaduak eta bar. Baina, gerra, 36ko gerra iristen denean, esatako Irunen kontra, Bidasoako bataia horretan, 1936ko abuztuan ematen dena, ja frankistek erabili zituzten. Alde batetikan, bere armadan zeuden talde guztiak, esan nahi dut, karlistak, falangistak, guardia zibilak, soldaduak, baita legionarioak ere. Afrikatik iritsitako legionarioak. Eta erabili zituzten ja lehenbiziko aldiz, hegazkin italiar batzuk, Caproni deitzen ziren hegazkinak. Hegazkin horiekin bombardatu zuten behin eta berriro, eta itxasotik bere gerra ontziak, Zerbera, Almirante eta bar, baita ere bombardatu zuten Guadalupe eta tal. Eta, ja, bombardaketa horiek ez dute bereizten jendea eta soldaduak, jende guztia zanpatzen dute. Eta alde batetikan hori eta beste aldetikan Irun badakizue. Erreka, Ibaia, Bidasoa pasatu eta Hendaian zaude. Edo Biriatun, edo Urruñen zaude. Orduan ustu egin zen. Eta milaka jende pasatzen da. Eta ara azaldu ziren esatako Frantziako kasetariak eta bar. Eta esatako argazki hau azaldu zen lehenbiziko aldiz, aldizkari frantsez batean, eta jartzen zuen. Ez dakite irakurtzen duzuen, la maman n'est plus là, et la grand-mère accablée de douleur pleure surtout ce qu'elle laisse au pays natal. Amona hor dago, negarrez, eta bi ume, bi bilobak hor daude. Amonaren izena dakigu gaur egun, norden, Nikolasa Ugartemendia, Onjarbikoa, bai, negarrez. Bestaldean Onjarbi eta beraiek horrela. Eta horrek egundoko jartzuna dauka, eta hori daukagu ere bai, Irundik gaur egun Hendaiara pasatzeko zubi bat, bai, egun horietan emakumeak, zaharrak eta mutikoak pasatzen direnak. Erbestera iristen direnean, bueno, hasi ziren batzuk eskoletan eta horrela ibiltzen, eta esatako bertako mutiko batek egiten du marrazkia zera kortu hoietaz. Baina hori gertatzen da, gerra hasieran, ja era masiboan iraian esan dudan bezala. Frantziako aldizkari horrek galdetzen du. Ubon le refugiés d'Espagne. Nora doaz Espainiako refugiatuak. Baina hori iraian da. Nora juten dire hoiek. Eta juten dire, noski, batzuk asko gelditu ziren Hendaialdean, Donibane Loitzunen, Baionan, baina asko eta asko ja, azten dire Frantziaran barneratzen. Bordele aldera eta ja Bordele inguruan eta horar. Espainiako militarrek edo nazionalek aurrera jotzen dute, ja Irun erori eta gero eta irori baino lehen, eta leku guztietan represioa. Ez bakarrik fronte guztietan, osea fronte lerroan, baizik eta barnealdean. Orduz esateako, Tolosan, sartu bezain laster, zer egiten dute? Hartzen dituzte orduko ikastola edo euskal eskolaren liburuak eta plaza publikoan erre egiten dituzte. Lizarran, Esteian, orduzue 1970ean, gure artean dago, Lizarrako ikastola sortu zenean izan zen andereño edo irakasle. Orduzue. Bueno, hau ez da lehenbiziko ikastola. Lizarran egon zena. Zeren, Errepublika garaian, Nafarroan izan ziren, orduan ezen erabiltzen ikastola hitza, Euskal Eskola edo Eskuela Baska deitzen zen orduan, Lizarran izan zen Euskal Eskola edo ikastola bat. Eta Lizarran, Esteian, iraian, ja Irun hartu eta gero eta hola, el bando militar, espeluznante bando militar del comandante de la plaza, 23 de septiembre de 1936. Ez duzu irakurriko, pero párrafo pare bat. Asimismo, dice, por todo lo cual, en el plazo de 48 horas a partir de la publicación de este bando, todos los elementos nacionalistas entregarán en la comandancia militar todos los objetos y prendas, incluso de vestir, de carácter separatista. Los libros, periódicos,
mapas y retratos de aquel que se llamó Sabino Arana, así como bustos o figuras de este y otros cabecillas separatistas. Asimismo, se entregarán, por quien los posea, los libros y objetos de toda índole de la afinada escuela vasca y la documentación, objetos, insignias y fondos de las sociedades nacionalistas y, en una palabra, todo lo perteneciente a esas sociedades con ellas relacionadas. En ciertas regiones de las provincias vascongadas y en nuestra querida Navarra se usan el chistu y los correspondientes instrumentos para sus bailes. En las vascongadas, muy bien, que sigan con sus patriarcales costumbres. En Estella eso es planta exótica, desconocida e importada por los que todos sabemos. Se acabó el Gora Euskadi. Estamos en tiempos de viva España. Por consiguiente, quien los posea entregará todos esos instrumentos en el mismo plazo. Asimismo, se prohíbe la palabra agur, importada por los separatistas en lugar del adiós separatistamente español. Con dicho y para quien quiera entender, queda de sobra explicado el motivo de la publicación de este bando y lo que con ello se persigue. 23 de septiembre del 1936. Oain hau irakurtzen dugunean, edo entzuten dugunean, nos da hasta risa, ¿no? Dice, se prohíbe la palabra agur, hau zen oso sintomatikoa, represioa ere bai barruan zegoen. Eta, esatako, 6 egun beranduago, hau da, 23an, esatako, ordura arte edo Errepublikako urtetan izandako alkatea, ikastolako zera sortzailetako bat, eta Euskal Gauzen bultzatzailetako bat, Fortunato Agirre, Lizarrako kartzelan, 18tik bertatik, ustaiak 18tik bertatik, atxiluta zegoen, eta 6 egun beranduago, iraiak 29an, kartzelatik atera, eraman Iruña aldera eta hor fusilatu zuten Fortunato Agirre. Zan nahi dut, errepresioa nunai zegoen. Eta hemen Gipuzkoan esate baterako, ja frankistak aurrera juten dire, gelditzen dire mugetan, hain zuzen ere, Elgeta aldean eta Eibar aldean, Eibar eta Elgeta oraindikan gelditu ziren apirila arte zera alde republikanoan, baina Gipuzkoa osoa eskuratzen dute. Eta Gipuzkoatik orduan edo beranduago, esateako horiek izan ziren 37ko otsaila martxoan izandako iesak edola, jendea ja egin behar du erbesteratzea, baina barne erbesteratzea. Gipuzkoatik izateko kalkulatzen da 100.000 persona, umeak eta zaharrak, umeak eta helduak da horrela, etorri zilera Bizkaiara. Gernikara, Durangora eta batez ere Bilbora, bale? Eta tarte edo pizko bat beranduago, bai, hemen Gernikan bertan, dakizuenez, urriak 7an zera eratu zuten Eusko Jaurlaritza, Espainiako parlamentuan, egun batzuk lehenago, urriak 2an okerez banago, onartu zutelako lehenbiziko Euskal Autonomia. Errepublikako urtetan hainbeste eskatu eta errebindikatu zuten autonomia estatutua, gerraren testu inguruan gauzatu zen. Horren ondorioz, Jose Antonio Agirre eta beste batzuek osatu zuten Eusko Jaurlaritza. Berak, gero, gerra bukatutakoan, idatzi zuen liburu bat orduko memorian, oso zanguratzua, izenburua esatako, de Gernika a Nueva York pasando por Berlin. Gero, hortaz hitz egingo dugu ere pizko bat. Baina, hori, Bizkaia izan zen Eusko Jaurlaritzak edo autonomi estatutuak izan zuen lurralde bakarra. Gipuzkoako puska hoiekin, Elgeta, Eibar puska horrekin, eta Arabako puska txiki batekin, eta Bizkaia. Eta hor, Eusko Jaurlaritza sortu berria, oso mugatuta zegoen gerra egoera delata, baina aldi berean, gerra egoerak posible egin zun, beste garai batean egin ezitzaken gauzak edo ardurak hartzea. Esateako, mandezagun adibide bat, moneda, txamponak, esateako, beraiek ateratzea.
armada bat eratzea, gerra zelata. Eta kontu guzti horietan oso importantzi handia izan zen erbesteratzeak ere bai antolatzea. Zergatik, ikusten zutelako, baina ikusi zutelako gerra zeratikan, frankistek egiten zuten gerra mota, ez zutela baztertzen hori. Jende arrunta, jende zibila, umeak, zaharrak, emakumeak eta gizon erailtzea. Hori dela eta, esateako, 1937ko martxoan, hasten dire, beraiek, kanpora juteko espedizioak. Ze jendea juten zen espedizio horretan? Batez ere, aurrak, umeak. Eta egiten dute publikoki, hor duzu esateako, el liberal egunkarian azaldatako horri oso bat nun jartzen du. Expedición de niños que saldrá hoy para Francia. Eta hor, lerroka. Eta hor nun hasten dire, egiten olako espedizioak, olako erbesteratzeak, pentsatzen zuten, zela gauza, nolabait esateko, denbora gutxirako, koloniak deitzen zizkieten. Eta ez bakarrik jun zirelako asko eta asko Frantziako gazteek erabiltzen zituzten kolonia lekutara, baizik eta pentsatzen zuten, berehala, errepublikak irabaziko zula gerla eta bueltatuko zirela. Errepublikak, gobernu errepublikanoak edo gerra irabazita gero. Ez zutela frankistek aurrera egingo eta horrela, eta 39 edo gerra bukatu arte kanpoan egon behar zutela. Era una cuestión de 2 meses, de 3 meses. Badago liburu bat, ez datako, Britania hundira junziren umetaz, eta izenburua da oso, ez eso. Era para 3 meses, holako zerbait, bai. Eta umeak hasten dire ateratzen, Frantziara lehenbiziko aldiz, zegoen, eta dago, noski, irla bat Lagoselen aurrean, Olegon, ez nahaztu Ologon, Oloron da beste herri bat, Olegon, horretara, zergatik, hor, hain zuzen ere, zituzten Frantziako ez dakitze instituzioek, leku batzuk, irla horretan, Frantziako umeak juteko udetan de koloniaz, bai? Eta ara juten dire. Zegoen, instalazio handi bat, la maison heureuse, la maison feliz, la casa feliz para los niños, Boarvillen, eta ara juten dire lehenbiziko umeak. Habana, barku horretan eta beste batzutan. Habanarekin gertatzen dena, zu kontatu duzu hori, posible da, espedizio asko egin zituen Habanak. Eta posible da, jendeak adinarekin eta hola, nazten ditu gauzak, ez? Eta bat jun bazen Inglaterrara da, Habanarekin jun zirelako maiatzako 21 4.000 ume Britania hundira, eta beste bat jun bazen Frantziara, jungo zen Habanan, baina espedizio ezberdin batean. Horregatik, baina, baina esan nahi, azten dira antolatzen, eta hor duzu, ume batek egindako ere bai, marrazkia. Ez dakit ondo ikusten duzu, vapor Habana, hegazkin bat gora, eta umeak eta horrela eta horrela. Habana eta horrela. Azten dire orduan, Habana horretan, baina esaten dute, ez bakarrik Habana zen importantena alde batetikan, ume asko sartzen zirelako, esatako Britania hundira jun ziren, 4.000, espedizio batean, 4.000 ume, bale? Eta hortaz aparte, ziren beste barku batzuk, baina importantea da hori esatea. Ja, orduko espedizioa dire Eusko Jaurlaritzak bultzatzen ditulako 2 konseilaritzaren bitartez. Alde batetik asistentzia sozial gidatzen zuna sozialista batek, Zarzak, eta beste batek kultura justiziakoak Leizaolak kudeatzen zuna. 2 horiek antolatzen zituzten, eta esaten dudan bezala, egiten dire deialdi publikoak da horrela, eta jendea jundadila umea inskribatzera, eta gero antolatzen dituzte. Hori da Habanako, zera, bai? Eta iristen dire batzuk, hori, Bordele aldera, beste batzuk La Palliz pixko bat Rochelle aldera, eta hor duzu, Le Petit Basque, on enfin trouvé une terre d'asile. Euskal umeak, insistitzen dut, Euskal Herriak zeukan abantaia, Espainiako beste lurraldekin konparatuta. Madrilgo umeak
ateratzeko erbestera, jun behar zuten lehenbiziko zera Valentzia aldera eta gero Mediterraneotik atera. Eta atera ziren. Baina Euskal umeek erreza zuten barkuen bitartez eta gainera erreza zuten Frantzira jutea eta horrela. Eta zuk pasadan esan duzun bezala, gertatzen da ere bai, ze jarrera zegoen kanpoko estaduen aldetikan. Eta hor, azpimarratu behar da gauza bat. Fase horretan, 37ko espedizio horretan, Frantziak onartzen du jendea etortzea, baina gero, nolabait esateko laguntza, eguneroko laguntza eta horrela, hor gizartea da, hain zuzen ere, protagonista dena. Gizartea nola? Erakunde askoren bitartez. Batzutan, sindikatu ezkertiarrak, CGT famatua, beste batzutan, udal batzuk, hartzen dituzte ume hoiek, askotan ere bai, ume hoiek banatzen zituzten familien artean, guain nola egiten dugun hemen esatako udan etortzen direnean ume saharaui horrekin, bai? Etortzen dire eta gero, hola zerbait egiten da, baina gizartearen aldetik. Esan behar dugu, Frantziako agintean orduan zegoen Frente Popular, eta buru zen, estatu burua zen Leon Blum, ezkertiarra, sozialista, baina horrek esatako onartu zuen el pacto, esto de no intervención, amore manzun edo ez dakit makurtu zen Inglaterren edo Britanikoen presionazpean, baina esateko erbesteratzeko aukera eman zuten orduan 36an Irungo umeekin eta gero 37an guzti horiekin. Baina hori, gizartearen aldetikan etorri zen laguntza. Hor duzu, olako berriak datoz, egunkari guztietan, Frantziakoa egunkatean, amenant de 2500 refugiés basques de Bilbao, presque tous des enfants, El Habana, berriro El Habana, eta arrivé a la Pallís, iritsire a la Pallís, Bordeletik gorago dagoen beste batean. Eta hor duzu beste berri bat, huyendo de la metralla de los rebeldes, 548 refugiés, 528 Bilboko errefuxiatu emakumeak, Andreak, umeak, zaharrak, iritsi dire, gaur dire, los huéspedes de Clermont-Ferrand. Horrek zer esan egin du. Ja Clermont-Ferrand dago nahiko barruan. Ja iresten dire Bordelera, La Pallisera eta horrela, eta hortikan bidaltzen dituzte leku ezberdinetara. Clermont-Ferrandera esatako hori, 548 refugiados. Eta, hor duzu, elkarte pillo bat dago esatako hori da, dispensario móvil número 3 al servicio de la población española ofrecido por los lectores de Sesuag. Sesuag zen aldizkari komunista, eta, ambulancia antzeko bat, eta subvenzionatu zuten hori tartatu. Eta barreiatzen dire, esaten dudan bezala, leku ezberdin askotan. Horregatikan baita ere oso interesgarria da, zeren, gero, umen testigantza jaso ditugunean eta horrela, daude esperientzia denetatik. Batzuk esaten dute, primeran egun ginen, oso ondo tratatzen gintuzten, eta beste batzuk esaten zuten. Gu sartu gintuzten kartzela izandako leku batean, kristonotza, janari gutxi, taldak zer, esperientzia oso ezberdina. Baina, fase honetan, 37an, nik uste dut, kasu gehienetan, guaindikan, esperientzia hona daukate, hain zuzen ere, gizarte laguntza jasotzen dutelako, ez bakarrik, gobernuak ere bai, egia esan behar da. Gobernuak finanziatzen zuen hori, esan nahi dut, etxetan egoten ziren umei, diru laguntza txiki bat ematen zieten familia hoiei. Frantziaz gain, Oleron irla ipatu dugu, eta berehala konturatzen dire, jendez gainezka dagoela, eta orduan, esatako, Olerondik, esatako, abiatzen dire espedizio batzuk Belgikara. Eta Belgika oso txikia da. Belgika astebukara bat, da Euskal Herria bezalakoa, 30.000 kilometro karratu. Egun bate, astebukara batean egin dezakezu jaia Belgika osoa.
Gante, Brujas, Txikia da, baina esateko zeluriatearen aldetikan oso importantea zen Belgiarrena. Eta hor daude nolabait izateko bi sare edo bi lerro. Bat, hor ikusten duzue, Belgikako ume batzuk, ukabila altzatuta, pentsa dezakegu, ezkertiarrek direla, eta horiek hartu zituzten esateko batez ere alderdi sozialistako jendeak ta horrela, eta beraiek izan zituzten bere kolonia antzekoak edo bere aterpe antzekoak deot deitzen zioten, eta beste aldetikan, Belgikan ere, bada beste adar bat edo beste atal bat, bertako Eliza katolikoak, pasegoen kardenal bat, oain ez nahi zoroitzen, kardenal bat belgiarra, eta hola, horrek babesa eman zion, eta ume asko Belgikara juten direnak, kontuatzen bazate hor, bukaeran dago, kruzifijo handi bat, eta horiek ez dute ukabila altzatzen, eta hor daude txintxo, segurazki, baina hori aipatu behar da, bakoitzari berea. Ezkertiarrek lagundu zuten, baina Belgikan esatako oso importanta izan zen, zegoen, nola zen, Komite Nazional de los Enfants Basque, gainera hori, Euskal Umeak aipatzen dute. Britanian bezala, Basque Children, ez dute esaten Spanish Children, zegoen Spanish Children, bakarrik ziren Euskalduna, bale? Bueno, eta hori, hor daude, aipatu behar da ere bai, Irungo asko eta horrela, baita ere, Frantziatik jun zirela Katalunia aldera, eta Katalunian egon ziren, hainbat tokitan, kolonietan, euskal kolonietan. Eusko Jaurlaritzak laguntzen zuen, Generalitateko edo Gobernu Republikanaren laguntzarekin ere bai, hor umeak egotea, Katalunian 37, 38, 39 arte. Eta, aipatu nahi dut, hau bereziki, hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzak bultzatu zuen, eta hau izen, nolabait esateko Eusko Jaurlaritzaren babesan egindako azken espedizioa, Bilbo erortzear edo erorita zegoen, Bilbo bakizu frankistek hartu zutela ekainak 19, eta bezperan, 17an, 18an, ume pilo bat eraman zituzten Santanderrera. Eta Santanderretik, Bilbo erorita zegoen, frankisten esku zegoen, abiatu zen espedizio importante bat Bordelera. Eta gero, Bordeletik, horietako 500 ume ekarri zituzten, esaten dut ekarri zituzten iparraldera Donibane Garazira, Saint-Jean-Pied-de-Port, Base Nafarroa. Hor, nola esaten da, utxik zegoen ciudadela garai batean izandako gotorleku bat, eta hor, eratu zuten, segurazki, Eusko Jaurlaritzaren aldetikan, izan zen ikastetxe eta lekurik haundiena. Esan dudan bezala, 400 ume, zuzendari bat, gainera zuzendaria izan zen kultura eta hezkuntzaren buru nagusia, Vicente Amezaga, Getxotarra, eta horrekin batera 14 andereño eta 34 apez. Eta hor egon ziren izatako, 37tik 39 bitartean. Gerra bukatu eta 37ko irailan urrian, Eusko Jaurlaritzak berak esan ziren espainaratzeko edo bestela gelditzeko, altzutenak, Frantzian terrela, baina ezin zuen jarraitu kontu horrekin. Esa oso importantea da, La Citadel izandako esperientzia. Baina antzekoak, baina apalagoak izan ziren beste kolonia batzuk. Jatxun, Kainoten, Kadojaken, Bordelaldean, eta bar. Eta hori ikusten duzu, hor esatako, zer lantzen dute, oso interesgarria da. Oso interesgarria da hori, esateko, nola, esateko, ume guzti horiek, eta kopuru aldetikan, dire, euskal ume atera zirenak, 30.000 inguru. Guk ikerketa egin genunean Gipuzkoako umetaz, pentsatzen genuen 10.000, eta atera zitzaizkigun 11.500, eta Bizkaikoa osatzen dugunean 20.000, baino gehiago badakigu aterako zaizkigula. Eta esan nahi dut, hainbeste leku ezberdinetan, Frantzian kalkulatzen da, Frantziak ditu 80 inguru departamentu,
60 departamentuetan zeuden barreiatuta, erbesteratu horiek. Eta orduan egoera oso ezberdina. Batzuk zeuden, esan dudan bezala, olako ikastetxe edo ikastetxe edo ikasleku horretan barnetegita dana, ez? Ze polita da hori, eta hau ere, bueno, baina olakoetan, baina beste batzuk esatako Frantzietan barna zeudenak eta kopuru txiki zirenak, horiek juten ziren Frantziako eskoletara. Kontudatu zirenean, ez zela bakarrik 2 hilabetetako kontua, eta azten zela ikasturtea eta horrela, hor dago, eta zer egin, eta zeetan. Eta esatako, hori, hainbat tokitan, osatu zuten irakaskuntza, prozesu oso bat, bere irakasle eta barrekin. Irakasleak uzirelako bereekin. Folklore eta identitate egundoko importantzia eman zioten, eta hau aipatu nahi nun. Ara jun ziren esatako, Gernikako ume batzuk, hain zuzen ere, elai-alai talde famatukoak. Eta, nik horretaz ez dizuet asko esango, zeren segurazki hanka sartuko dut, zeren zuek nik baino bekiago ezagutzen duzue elai-alaiko historia. Elai-alai oker ez banago zen talde bat, umeek osatzen zutena, dantza eta folklorea lantzeko, hemen Gernikan, 26an, segundo olaetak martxan jarri zuna, baina olaeta hori, gerra garaian, oaindikan Eusko Jaurlaritza hemen zegoenean eta horrela, izendatu zuten director general de danza, musika y folklore irakaskuntzarako. Hemen, baita ere, egoera zen oso, hankasgora gerrarekin, baina hainbat tokitan, batez ere mundakan eta klaseak jarraitu zuten, eta eskola jarraitu zuten, eta Eusko Jaurlaritzak zeukan bere ardura. Eusko Jaurlaritzak zetako oso detaile importantea da. Sortu zuen, orduan, Basurtoko ospitalean, Euskal Herriko Unibertsitatea fakultate batekin, medikuntzako fakultatearekin. Ausartak izan ziren alde horretetikan. Eta, hori dela eta esatako, segundo olaetari deitu gomen zioten, arduratzeko Euskal Eskola horietan edo Eskola horietan, sartzeko, zapetzen, gerran, gaude. Baina, eta guztiz ere, deitzen dio batek, esan ez, badaki guzuk ardura edo eskarmentu handia daukazulo kontu horietan, posible duzu hori egitea, eta, bera hainbat hilabetetan horren inguruan egin zen. Baina, gerra bukatze, hemen, esan nahi dut, ipar frontean bukatzear dagoenean, ateratzen da. Eta, orduan, Frantzian dagoenean, berak esaten du, berrosatuko dugu, zeren ume espedizio horretan ekaineko 22ko ume horien artean hainbat Gernikar zeuden eta horrela, eta esaten du, berrosatuko dugu elai-alai. Eta hor, la Zitadelen, horretan, berrosatzen dute. Jente gutxiagokin, baina horre beste. Eta oso importantea da, oso importantea, esan nahi dut, oso zanguratzua da, horiek erbestan daude, eta jarraitzen dute hemen egiten, baina nolabait esateko dimensio askoz importanteago batekin, zergatik? Zen Eusko Jaurlaritzak ere bai, baten batek pentsatuko du finantziatzen hautela, baina eske horrela dire gauzak. Esateko, Agirrek ere esan zion montatzeko esateko eresoinka. Eresoinka zer zen? Maila handiko abezelariekin eta horrela, eta zale askorekin osatzea koral bat, koral hori jun zedin, hain zuzen ere, Frantzian barna, baina gero Belgikan, Britania Hundian, Holandan eta horrela, euskal kultura zabaltzen. Baina hori helduena, baina txikien aldetikan, elai-alai da egiten dutena, eta hainbat aldiz, elai-alaikoek parte hartu zuten, eresoinkakotik batera. Eta hor duzu, elai-alaikoak, hor dago segundo olaeta, korbatarekin, Zitadel horretan, hau da, argazki famatua, zeren egin zuten pelikulatxo bat edo dokumental bat horrela, eta hortikan atera dire argazki horiek. Eta elai-alaikoak, ibili ziren 1927ko urritik, Zitadel horretan, Donibane Garaziko Zitadel horretan, egon ziren, ekainatik urri arte, 4 hilabete gutxiago era, eta hortikan jatera ziren Parisera juteko, eta gero Paristik gertu dagoen Chateau de Brin hor egon ziren,
eta 39 arte hor egon ziren. Eta 37an, eta batez ere 38an, kantaldi pilo bat, edo espektakulo pilo bat burutu zituzten, batzutan erizoinkakoekin, eta gehienetan bere kabuz alaikoak Gernikan jaiotako taldea. Beste batzuk, bueno, hori, ondiagoak zirenak, jarraitzen zuten ikasten, batzutan baratzetan laguntzen, eta, bueno, Zitadel bezalakoa izan ziren beste batzuk, esan dudan bezala, apalagoa, txikiagoa, baina importanteak ere bai. Hemendikan gertu ere bai, bueno, hemendikan esan nahi dut, kotxez bi ordutara dauden tokia. Zateako hau da, Libre San Cristo, Olorondik gertu dagoen balneario bat, hor esateako egon ziren, Libre San Cristo, eta bar. Eta Britania Handikoa aipatu nahi dut, zeren Britania Handikoa lotura baita ere nahiko zuzena dauka Gernikako bombardaketarekin. Lehen aipatu dut, edo kritikatu dut pixko bat, Frantziako gobernuaren aldetikan izandako apaltasuna edo, ez dakit nola esan, erderaz pusilanimidez izango litzateke, eta euskeraz, nola esaten da pusilanimidez, edo? Ez da koldarkeria baizik eta, Auldadea baino gehiago, auldadea izan zaitezke zaharra zarelako edo baina pusilanimez, que eres medio cobarde, miedoso, en fin, dan atxarra. Bueno, Frantzia izan zen pusilanime, bai? Naiz eta utzi pasatzen eta horrela. Baina, Britania Handiko jarrera zen okerragoa. Epelkeria. Suabe da hori, suabe gira. Bueno, vale. Daukagu astebukara honetan biltzeko edo lortzeko hitz egokia. Baina Frantzia, Britania Handiko jarrera asko okerragoa zen. Azken batean, Britania Handiak horrek bultzatu zuen el Comité de No Intervención. Eta horrek lotu zituen Errepublikako gobernuaren eskuak armak erosteko, eta ez dakizertak. Eta esatako errefusiatoi dagokionez, berdin. Zuten deus jakin nahi. Baina Gernikakoa suertatzen denean, onera etorrita zeuden ja, hainbat Britaniar, parlamentariak, esatako, Leah Manning, parlamentari emakume laborista, sozialista, eta etorri zen bai, la duquesa de Atholl, hori eskuindarra zen, baina hemen Espainian ikusten zuna, nahiko zan zen esateko, zeo zer egin behar dugu, esateako hori. Jendea gure gana etortzeko errefusiatu bezala eta batez ere umea. Eta erabakiarra da, oso importantea izan zuen, esatako Gernikako bombardaketea suertatzen denean, hemen egondako George Lowe Steer, horrek, ateratzen duenan artikulu horiek Times egunkarian, konservadore den egunkarian, esanez, zer gertatu da hemen. Eta orduan, horrek, horrek egiten du, nolabait esateko, zera, hor dagoen gizartea, edo gizarteko sektore batzuk, prest daudela, umeak jasotzeko, eta gobernuak ja ezin du ezetzetan. Eta hori dela eta antolatzen dute, espedizio haundi hori, 4.000 umekin, eta 94 andereño irakaslekin, eta 13 apez horrekin. Oso ondo antolatuta, eta iristen dire, nora? Stoneham, Stoneham ondoan, eta hor, sartzen dituzte guztiak, kanpin dendetan, un campamento de Boy Scouts. Orduan, gainera badakizu, Boy Scouts mugimendua hor sortu zen, Britania Handian, eta horrela. Olako kanpin dendetan, sartzen dituzte, bai? Baina hori, Gernikakoa suertatuta gero. Eta egundoko ondorio edo efektua izan zuen Britania Handiko gizartean, eta gobernua ja ezen gauza kontrakoa egiteko. Eta gero, ume guzti horiek, hasi ziren barreiatzen, eta Britanian, Eskozian artean, kalkulatzen da ez, dakigu, 90 leku ezberdinetan egon zirela. Hemengo frontea bukatzen denean,
eta Bizkaia ja frankistek daukatenean, bai, hainbat guraso nahi dute bere umeak berreskuratu. Eta beste aldetikan, nola da, gobernu frankistak edo alde frankistaren gobernuak, kriston presioa egiten du ume guzti horiek buelta daitezen. Eta azten da presioa diplomatikoa, eta ez dakizer, sartzen da jokuan Eliza, eta ez dakizer, umeak bueltatzeko. Eta horregatik gertatzen da, Britainia Handitik batzuk, hasi ziren bueltatzen 39an. Baina Britainia Handiko umen artean izan ziren 39 arte hor gelditu zirenak, eta gerra bukatutakoan bueltatu zirenak, baina izan zen ere bai, kolektibo importante bat, bueltatu esena. Basque Children. Basque Children deitzen zieten honetan, eta jarraitzen dute, oain daukate elkarte bat, Basque Children, bueno, ja, gehiena dire oso zaharrak, edo ja gutxik gelditzen dire, baina kalkulatzen da 250 inguru gelditu ziren betirako Britainia Handian. Horregatikan etor daitezke zuk kontatutako kontua. Zeren bat baldin zijoan ara eta igual ondo laketu bazen famili batean eta horrela, esun bueltatu nahi. Eta kasu batzutan, hemengoek ere bai, gurasoek eta horrela, esaten ziren, ez etorri eta hola. Eta hori gertatu zen baita ere, Belgikako hainbat kasutan. Belgikako jendea oso abegikorra izan zen, umeak oso ondo eta batzuk gelditu ziren, naita edo hemengo gurasoek aholkatuta edo esan ez, bueno, hobe hor jarraitzea. Gau, hemengo egora zen ere bai, zena. Gertatziteken ja, bueno, ikusiko dugun bezala, familia ja desegina egotea, aita kartzelan, edo aita miserian eta horrela, eta orduan hobe zuten, hola, ez? Baina hori gertatzen da. Eta hori zu, bueno, Britainia Handiko umeak, bai, argazki desente ditugu eren, eta, bale? Eta, bueno, aipatu duan bezala oso interesgarria da hori ikertzea, baina, bueno, hemen ezin ditugu gauza guztiak sakonduta horrela. Bueno, beraiek izan zuten hezkuntza edo zera irakaskuntza eta horrela egon ziren tokitan. Esatako, Belgikako oso polita da, oso zera politak, zenen esatako, pues bueno, hemengo hor beti zeuden apesak, bai? Apesak zen orduko, bueno, irakaslen artean intelektualak eta bar, eta bueno, eta sensibilitatea zeukaten esatako, hau esatako, petit manual de conversación, apes batek egin zuen, hemengo, nola da, dekeitiokoa zen, Erze Garamendi, Ramon Erze Garamendi, apes horrek egin zuen hori. Hiztegi bat, euskeraz, frantsesaz eta espainolez. Eta Belgikan egin zuten ere bai, flamenkeraz, euskeraz, eta frantsesez eta espainolez, lau hizkuntzetan, bai? Bueno, hau zentezgarria. Beste batzuk, bueltatu ez direnen artean, eta horrek, bueno, ez que dozen gauza ematen du itzaldi bat egiteko, lortzen. SSB-ra junzirena, Unión Sovietiko delakora junzirena. Frantzian barna, beti. Barkoa Laban esatako espedizio batean iritsi Bordelera, baina Bordelen beste barku bat hartu, Sontai, eta Leningradoraino. Eta gero barreiatu Rusia osoan zehar. Eta hoain azaltzen zaizkigun Ukrainiako gerra dela eta izenak, Kiev, Odessa eta horrela, horiek izan ziren Euskal, bueno, aranjun ziren Espainiako umeak ere bai. Baina proporzioz ere bai, Euskaldunen kopurua, proporzionalki, Asturiaskoekin batera eta zera haundiena zen, bai? Eta hori, hoientzat esateko hori da beste sistema bat, nola izateko. Hoientzat antolatu zituzten etxe bereziak, las casas de los niños españoles, nun zeuden irakasle batzuk hemengoak, bai? Baina Errusiakoak ere bai. Eta gainera, bueno, badakizue, gertatzen dena da, gerra amaitutakoan, hoiek ez dute bueltatu nahi. Edo Errusiakoek ez dute bueltatu nahi hemengo gauzak argitu arte. Eta gainera gero, berehala, hasten da Bigarren Mundu Gerrara, eta ja ezin zuten bueltatu. Etako, Bigarren Mundu Gerra bukatutakoan, zera, ume horiek gazte egiten ari dire, gazte horiek batzuk parte hartu dute Bigarren Mundu Gerratean eta horrela, eta gehienak gustora daude, eta gelditzen dire. Eta hor, baita ere oso interesgarria da, beraiek daukaten ikasteko prozesua eta horrela, zeren hori ere bai, guk egindako elkarrizketa guztietan, osea,
bueno, eske zen patetikoa zeren orduan esatako Ukrainiako gerla hasita zegoen, ez? Orduan, tenían todos los cables cruzados. Zenkau, ja ziren, gehienak dire emakumeak zenkau, gizonak lehenago hiltzen gara, eta horrela, eta kasu honetan, elkarrizketatu horiek emakumeak ziren. Hechas trizas, zen beraiek goraipatzen zuten eta miresten zuten la Rusia que ellos habían conocido y en la que ellas habían formado, eta edozein emakume, esateko egon ginen batekin, gero uste da saltzen da fitxa batean, zen plazentzikoa, bai, Soraluzekoa, el bosque. Horrek esateko egin zituen bi karrera. Bat, ingeniera agronoma, eta beste bat, itzulpengitza deitzen duguna, traduzion, bai? Eta hau egon zen, hainbat urtez Errusian, eta gero etorri zenean Kubako iraultza, nola Kuban behar zituzten goi mailako teknikariak eta horrela, eta Espainiako gerratik jun zirenak, gaztelera edo espainola hitz egiten zuten, pues Kubara bidaltzen zuten, ez dako emakume hau bidali zuten Kubara, eta Kuba ego zen, eta gero ja bueltatu zen Salamankara, nahiz eta plazentzikoa izan, bueltatu zen Salamankara, pues, 80ko hamarkadan, eta horrela. Baina, kao, gehienak gelditu ziren. Eta hoiek hasi ziren bueltatzen 56tik aurrera. Eta jarraitu zuten gehienek hor SS-ben, eta bueltatu ziren ja, nola izateko, azkenak izan ziren 77tik aurrera. Bai? Baina, hoiek bai. Aipatu behar da, pasadan bada ere, hori, oso importantea, bueno, umen kontu eta horietan, bueno, beraiekin juntako irakasleak. Esan dudan bezala, Donibane Garazin 14. Eta zen emakume gazteak, esateko, lehen aipatu ditut 3 ikastola zeudela Nafarroan gerra garaian, Errepublika garaian parkatu, pues bat, Goizuetakoa, Bastango ikastolako andereño, gerra zizenean, etorri zen Bizkaira. Bizkaian egon zen, hemengo herrizka batean ez dakit mundakan edola, eta gero jun zen zitadelera. Esan nahi dut, gazte horrek, bueno, arriskoa zeukan, hemen parte hartu zulako, hemengo irakaskuntza Eusko Jaurlaritzat, eta batez ere, erbestera jun zirelako. Osa, ezen ir de kolonias, con los niños. Ana juten zen bezala 18 urtekin Lizarraldera. Ez? Zen, jutea erbestera, eta hola, Britainia hundira, 84 andereño jun ziren. Bai? Eta gero bueltatu behar zuten, baina bueno, hori, jende asko jun zen umekin irakasle izateko taula. Eta bueno, hemen duzue fitxa batzuk, esateko, esan nahi dut, hemendikan dana oso antolatuta zegoen 37 geroztik, 37ko ekaina edo uztai arte. Fitxak egiten zezkete, Isla de Oleron, Errusiara, hau hiltzen, oain dela urte pare bat, Katalunian bizi zen, Expedición a la URSS, Ángel Belza Ventura, Donostikoa, baina tal. Expedición a la URSS, Tolosakoa, Francisca Asensio Orueta, a la URSS, bere anaia, a la URSS también, Tolosakoa, URSS, Rosa Bosque Arin, hau da plazentzikoa, ai, ke pena, ez daukat hori, bere aizparena lehen komentatu dana. Eta hoiez aparte, claro, horregatikan ateratzen zaizkigu askoz gehiago, pedatzen genuen baino gehiago, zenkao, espediziotan jun zirenak, hoien zerrendak baditugu. Bai? Lortu ditugu, bueno, esatako, Frantziako Artxibo Historiko Nazionalean, Pariseko Artxiboan, hor zegoen, Belgikara jundako ume guztien zerrendak. Gau, gelditu ziren, dokumentazio hori gelditu zen erbestean, Eusko Jaurlaritzaren egoitzan, edo Espainiako gobernuak zeukan egoitzetan eta horrela, eta gero hor gelditu da dokumentazio guzti hori. Baina, espediziotan june zirenak, nun daude? Adibide erraz bat jartzeko. Jose Antonio Agirreren 3 seme-alaba, hoia jun ziren gurasoekin. Edo Irungo amekin atera zirenak,
ez ziren jun espedizio batean. Orduan, horiek nun daude? Pues daude, hori, tokian tokiko artxibotan, eta horrela, herri batean, juten gara herri batetara udaletxera, eta tala, si aquí hubo españoles, tal. Azten zara begiratzen, menganito, hortikan atean dituz. Eta bat dire, hori, familiakokin juzidena. Hemen duzu esatako, Elbira Zipitria, hori nahiko ezaguna da Gipuzkoan, emakume hori, Elbira Zipitria zegoen, edo egon zen Zaran, norekin? Labaien familiakoekin. Labaien zen orduko euskaltzale bat, tolosakoa eta hola, gero bere semea zen hor dagoena, hori, izkin horretan, edo horre, horietako bat, da, Ramon Labaien, gero Donostiko alkatea izan zena, bai? Hor duzue, Labaien darren familia Zaran dago. Hemen daude bi ume familiakoekin atera direnak, bai? Eta bueno, ja, bukatzear goaz, baina oso importantea da. Egoera hori izan zen 36-tik, iraiatik, gerra bukatu arte. Baina gerra bukatu zenean, berriro beste erbesteratu uholdea sartu zen batez ere Frantzian. Segatik, retirada famatuarekin, Espainiako gobernuak alde egiten du Barcelonatik, baita Eusko Jaurlaritzak eta baita Generalitatekoa. Eta hor berriro, eta hemen Frantziako jarrera aldatu egin da, baina okerrerako. Ja ez dago Leon Blum agintean, dago beste bat, Daladier, eta hau ez da eskertiarra. Eta Frantziak ez du errefuxiatu gehiago nahi. Eta izten ditu mugak. Eta itxita zeuden ezin zuten sartu. Azkenean, otsaian, jendea sartzea. Eta sartzen da jendea, hola, uholdeka. Kalkulatzen da orduan, eta ez dire puztutako datuak, zeren daude, zerrendak, eta bar, batez ere horko departamentuan, Perpiñango departamentua, Pigene Oriental deitzen den departamentu horretan. 450.000 persona sartu zirela. Asko eta asko soldado miliziano, baina asko eta asko, hola, umeak atal. Eta horiek gau, sartzen dire Frantzia osotik, asko bueltatzen dire onera, baina hor ditugu, orduko irudiak, hau da otsailekoa, zera, bai? Eta berriro orduko, zera, irudiantzekoak, emakumeak, mutikoak, eta neskak. Eta familiak, baina familiak esan dizuedan bezala, askotan ja familia puskatuta, desitxuratuta. Eta hau, gustatzen zait beti jartzea, zen da, argazki hau egin zuten orduan, eta atera zen Frantziako aldizkari potente batean, l'illustrazion deitzen den horretan, eta argazki hori bihurtu da, nolabait esateko, argazki emblematiko erbesteari dagokionez, bai? Eta hor dago famili bat, baina falta da personai bat, edo persona bat. Zein da? Erreza da, hor ez dago Andrerik, ama, gizona, aurrean, lehenbiziko zeran lerron dagona, berarekin alabari falta zaio hanka, ikusten duzuenez, eta atzeko partean beste gizon bat, Frantziako beget edo kapela horrekin, eta ondoan mutiko txiki bat, bai, Amadeo, honi ere bai, falta zaio hanka eta eramaten du egurrezko zera bat. Eta horren atzean bere anaia. Falta da ama. Hoiek ziren Hueskako Monzongoak. Monzon zegoen bombardaketa egin zutenean frankistek errepublikanoen aldean. Eta bombardaketan ama hil zen, neska Aliziak galdu zunanka eta mutikoa Amadeok galdu zunanka. Hoiek sartzen ari ziren orduan, bide batetik, Pras de Moyo delakora. Zergatik bide batetik. Frantziako agintariek esan zuten, le malade on le soigne, gaixori daudenak zainduko ditugu, militar aktiboak esan daitezkena, barneratuko ditugu, en lo que luego van a ser los campos de concentración, y a las familias se les deja pasar, pero lehen bailen buelta daitezen Frantzira. Honek, aitak, entzundulako hori, esaten du, ezin dugu pasatu.
eta gelditzen dire borda batean, beko herrian, komentatu zuten arte, hor badaude batzuk ezin dutela pasatu edo ez dute pasatu nahi bereiztu dituztelako eta horrela. Eta orduan, gizon hori, kapela daukana, juten dabila eta jaisten dire. Eta sartzerakoan herri horretan egiten diote argazki bat. Eta hor ditzue, Alicia eta tal. Hain emblematikoa bihurtu den argazki hori, zenen azaltzen da, bueno, kontu horietaz azaltzen diren liburutan, portadan, barruan, eta ez zen, esatako, hor bertan, dagoen estatu bat, monumentu bat, Lavazola aldean taula. Bueno, pues, a ver, guzti horiek Frantzian oso ezagunak ziren, baina ez genikien edo zekiten nortzuk ziren. 2003an, Amadeo, hor duzuena, egun batean telebista ikusten ari da, eta entzuten dio PP-ko parlamentari edo diputatu bati edo politikari bati, nos tienen aburridos con la memoria... 2003an, 2003an. Nos tienen aburridos, que matraca con la memoria histórica, ya está bien, que... Eta horrek, Amadeo, idazten du karta bat. Al país. Zeren aurreko astetan, azaldu omen zen, argazki hori, el paisen, pues, reportai batean taula. Eta Amadeok idazten du karta bat. Esan ez. Soy Amadeo Gracia, Pamala. El niño que aparecía en la foto que ustedes publicaron hace unas semanas. El otro día en la televisión oí a un diputado del PP, no sé qué, del PP era, claro, eso sí, que decía que están aburridos de la memoria histórica. Yo he estado toda mi vida callado. Solo en mi casa sabían lo que nos había pasado a nosotros. A nosotros nadie nos ha pedido perdón de aquello. Mi madre muerta, nosotros al exilio. Bueno, hainbeste detalles kontatzen, baina, gero, aita, hau, egia da, bidali zuten leku batetara, eta umeak bidali zituzten kolonia batetara Montoban aldea taula. Eta 42an, 43an, ja bueltatu ziren. Baina, tarte horretan, aita hil zen Frantzian. Haiek sartu zituzten reformatorio batean, hasta que cumplieran los 18 años. Hori esun kontatzen, hori kontatu zidan, zera, ni jo nintzen horrengana, horregatik dauka argazki hori, oso tipo jatorra, oso gizon jatorra, eta detaile guztiekin. Esan zuen, okerrena izan zen, bueltatu ginenean. Ezin genuen bueltatu gure herrira, eskundarren eskutan zegolako, ez genuen jateko biderik eta horrela, eta sartu gintuzten reformatorio batean. Eta reformatorio batean bazekiten erbestetik etorri berriak zirela, edo etorriak, eta sois los ojos, son rojos, son los culpables de todo, badaban. Bizitza osoa isilik, bakarrik nire etxean zekiten zergatik neukan. Ez da lantokian ere, ez zekiten zergatik neukan nik una protesis de madera. Vale? Baina hori da. Baina horrek esan nahi du, hori, zera, metafora edo kontu hori da, esatea, horiek gelditu dire, erabat sokoratuta, eta horrek ez balu idatziko, zera, idatzizun eskutitza, gaur ez genuen jakingo nortzuk ziren eta hori, bakarrik hori, bai, argitatu zuten bezala, le convoi pitoyable, el convoy de los que hay que apiadarse, no? Baina ez genekien. Hain nahi dut, eusau gaur guztiak ez genekien. Eta hori da, erbesteak ekarrizun, nolabait esateko, ez la muerte física, baizik eta la muerte civil. Jende asko, bueltatu zirenak izateko erbestetik, bai? Familiako kinjun zirenak, gero itzen gugu horretaz bukatzeko, bai? Bueno, Frantziako egoera horretan, 1939an horrela da, eta orduan sortu zituzten edo eratu zituzten harrera zelaiak, konzentrazio zelaiak, hori ere bai izan behar da. Beti daukagu eztabaida eta horrela, eske, ezin diozu deitu horri konzentrazio zelaia, bai? Bai, Frantziako agintariek orduan, prensan eta leku guztietan, il parle de camp de concentration. Hitz egiten zuten konzentrazio zelaietaz. Badakite zela Auschwitz, eta ez zela Mauthausen, no eran campos de exterminio, pero eran campos de concentración. Vale, sortzen dituzte, hasieran emakumeak eta mutikoak txikiak ez dire sartzen, baina 40tik aurrera, baita ere emakumeak eta mutiko eta neskak ditugu zelaietan. Vale? Eta esan behar da,
lehen pizko bat aipatu dugun bezala, Frantziako gizartearen aldetikan jarraitzen du elkartasuna, bai? Eta esatako, lekuan blan da lekan, zer zen hori? Jendea, kanpoetan, zelaietan zegoen jende hori laguntzeko, dinamika nola izateko, bale? Bueno, ja bukatzera nahi naiz. Baita ere oso polita da, hor Katalunia, iparraldeko Katalunia aldean egin zen ekimen oso interesgarria. Belgikako erizain bat, Elisabeth Eidenbenz, egon zen Espainiako gerran. Bueltatu zen Genebrara. Bera zen gurutze gorrikoa. Eta baita ere horrek pentsatzen zuen gurutze gorria ez zegoela Espainiako egin beharren mailara. Eta bere kabuz bueltatu zen, eta Perpinen aldean, Elnan, deitzen herrizkan, bere kabuz, xato eraikuntza haundi batean, montatu zuen amatasun etxea, edo maternidad bat, hain zuzen ere. Zelaietan zeuden emakumeak, Ibezaltez, Argelez, eta horietan, aurdun baldin bat zeuden, umea munduratzeko, eta iraunzun. 28tik, 52 bitartean. Kalkulatzen da, 300 inguru emakume hor izan zituzten umeak taula. Eta oso polita da. Bat ditu beste argazki batzu, baina oso polita da, esatako zehazkak eginak hori, egurrezko taula. Eta, bai, benetan honekin bukatzen dugu. Etorri zen, bigarren mundu gerratea, eta batzuk ezin zuten bueltatu. Batez ere, gurasoen erantzunkizun politikoetak eta bigarren erbesteraldi bat gauzatzen da nora, Amerikalde. Batzuk gelditu ziren Frantzian, baina asko eta asko Amerikaldera. Eta esatako, lehen zuk aipatu duzuna, Winnipeg da hori historia polit bat, hain zuzen ere, Txilera egindako espedizioa, Nerudak eta Txileko gobernuak lagunduta, eta hor, esatako, 2005 artean, 300 eta piko, 400 ume daude. Txile zen, guain dena dakigu. Guain, eta Googleen eta egon zaitezke paseatzen Nueva Zelanda. Baina orduan Txile zen beste muturreko puntan zegoen herrialdez ezaguna bat, baina jendeak hori, Frantzian hain egoera latza zegoen, bigarren mundu gerratea hasteko gizonek bai edo bai egon behar zuten zelaietan eta horrela, orduan aukera izan zutenean, Mexikora, Argentinara edo Txilera. Eta horien artean, hori, 100 ume. Eta beste espedizioetan, esatako hau da, Argentinan bukatu zena, Alsina famatua, hor zeuden buruzagi politiko, hori ere bai, baina hori emango luke beste hitzaldi baterako. Erbestaldi guztiak ez dire berdinak. Buruzagi politikoak, segurazki, edo gehienetan, zeukaten aterpe on bat. Baseko jendea, jun beharzun, zelai batetara. Ulertzen? Zan nahi dut, Telesforo Monzonek zagutuzun zelaiak, baina kanpotik. Baina berak zeukan, etxe eder bat egoteko. Eta horrela, salbuespen batzuk kenduta, esatako, Espainiako sozialista hori Largo Caballero, hori atxilotu, eta eraman zuten zera naziek konzentrazio zelai batetara. Eta beste batzuk, konpaiz bezala, atxilotu, deportatu, espainiaratu eta hemen fusilatu. Baina, zan nahi dut, Alsina bezalako espedizioan hor zeuden Monzón, Constantino Salinas, eta horiek eraman zituzten, hor zegoen estateko hori, la Citadelen egondako Vicente Amezaga, bere familiakoekin, eta horrela, baina nik ez dut lehundu nahi egoera, zeren azken batean gainera hori, Espainiako erbesteraldiak izan duen beste ezaugarri bada, izan zela betirako. Franco hil arte, jendea ezen bueltatu. Eta asko eta asko hil ziren hor. Venezuelan, Mexikon, Argentina, edo Txilen bueltatu gabe. Ulertzen, betirako zela. Eta horre suposatzen dugu zera guztiak. Persona bat izan daiteke abokatu, arkitekto, baina Txilera iristen da, eta ez diote usten lan egiten, eta berrosatu behar du bere bizitza, hemen galdutakoaz gain, eta hola, eta, en fin, eta tragedia handi bat.
familiak berrosatzen dire, bai? Goizago edo beroandoago juten dire eta elkartzen dire, hau Txilen esatako, Mexikon, eta batzuk bueltatzen dire Espainiara, eta buelta ez da erraza, esatako pasatu behar zuten Irundik, eta Irun bazegoen leku bat filtratzeko jendea, eta bidaltzeko, edo, hola, helduak arazoak zeukaten, eta atxilotuta, eta juten ziren igual atxilotuta batallones de trabajadores, eta umeak normalki bueltatzen ziren, eta bueno, lehen kontatu dan bezala, familia batzuk erabat ezegina. Hemen daukagu Irungo famili bat, lehenbiziko unetik atera zena Frantzira, anai zarra, anai handi hori frontean ibili zen, eta Madrilen hil zuten, aita hori karabinero zen, baina Republikaren leiala, Frantzira, Frantzian egon zen Gursetik eraman zuten Mahausenera, eta tarte horretan, mutiko gaztena eta ama Bretainialdian. Horiek ere bai, Espainiaratu ziren 43an, 44an, baina hori, anaia fusilatuta, eta aita ez ekiten zegoen, gero jakin zuten hori. Mahausena junzela eta hori eraman zutela. Eta hau da lehen gizon txiki hori, zahar-zaharra, bere bizitza osoa egon da bere aita eta batez ere bere aitaren biografia edo zer gertatu zen eta hola berrosatzen. Amak esaten zion bitartean, hijo no te metas en política. Hijo no te metes en política, bai? Hilarte, Josefate. Eta beste batzuk desagertuta, zatako hor duzue beste adibide bat oso polita. Bueno, oso polita, oso esanguratsua. Hor dugu ama bat, mutiko bat eta neskarekin. Neska da hemen duzuena. Maria Luisa Ruiz Arana. Jon Etxaberen neska laguna edo Andrea azken hamarkadetan, bai? Bai, pues horren anaia desagertu egin zen, Barcelonako geltokian zeudenean, aita kartzelan zegoen, eta bakarrik bueltatu ziren onera ama eta bera. Eta bera baita ere, bizitza osoa, ea nun zegoen desagertatuko anaia. Hor duzue, hain zuzen ere, oain dela urte pare bat, Donostiko kursalean egin zieten omenaldia, gerrako umei, berak zera parte hartu zuen eta hor duzue. Bueno, ja, bukatzen ari gara, umeak, gerran, eta bai, bukatzen dugu honekin. Zuk ere bai aipatu zuzarrera, eta oso ondo. Zen, hau ondo dago berreskuratzeko gure historia, ñabardura eta tal guztiekin. Baina, hau baino importanteagoa da, ikustea eta azpimarratzea gaur egun olako egoerak, baina gainera askoz larriagoak suertatzen ari dira. La familia Gracia Bamala da la familia que hoy va ahí a la Terpe de Bayona, donde ya veis que ahí no hay hombre, el hombre o los hombres no están, y donde una mujer con un niño y otra mujer con otro niño o otra niña van ahí a pausa. Bizitza ja arriskuan jarrita gero Afrika osoan Mediterraneoa sarkatzen edo Atlantikoa sarkatzen onera iristeko. Bai? Hor egon daitezke 3 egun. Hor duzu beste adibide bat. El gobierno francés hace la vista gorda o al revés, pone todas las pegas posibles para que se pase, lo mismo que el gobierno español. Gure gobernua irunaldetikan errestasun guztiak Frantziara pasatzeko. Nun jartzen ditu gure gobernuak oztopoak? Ceuta, Melilla eta bar. De los CIEs, ¿vale? El CIE de Carabanchel, Centro de Internamiento de Extranjeros de Carabanchel, va a Xurundagon, en el mismo lugar donde estaba la cárcel. La famosa cárcel de franquismo, la bota egin zuten, y en ese lugar, ahí está el CIES de Carabanchel, Centro de Internamiento de Extranjeros. Otro eufemismo que utilizamos o que utilizan nosotros, como a los campos de acogida eran campos de concentración, en vez de llamar cárcel de extranjeros, centros de internamiento de extranjeros. Y los campos, los niños en los campos, hay niños hoy en campos en Europa. En Morias, la propia Grecia, ¿vale? Esto es el campo de Lesbos. Nik aukera izan dut juteko, ezin dire argazkiak egin, bai?
baina, bueno, egiten duzu hola izkutuan, baina esatako hor umeak, zaharrak, denetatik dago, eta hor daude. Horrek siriarrak izango dira gainera. Siriakoak eta Libanoak. Siriakoak, Afganistakoak, Orain bost sortzitutako gerra. Bai. Iesen joan dakoak. Hor daude, Eta zera, dauz. konteiner horietan, edo horietan, eta nik, bueno, lan egiten dut kontu horietaz. Eta hau ikusi nunean, digo, Gurs, al lado de esto, es un hotel de 3 estrellas. Zen, arbol horiek daude bukaeran, baina ez dago inungo arbolik. Eta hor daude hori, olako, zera, Acnurrek jarritako tienda edo konteiner horretan, eta kao, problema zein da, hor egon behar dute, hor esatako janaria, Greziako gobernuak ematen die, baina oso eskasa hori dela eta, esatako dago elkarte bat, no es publicidad ni propaganda, pero bakoitzari berea, zaporea, bai? 10 urtez daramazki hor zera janaria egiten, baina gizartearen aldetikan. Eta oztopu pila bat, esatako, ezin da sartu hor, bakarrik 2 persona banatzeko kamioneta batean, ezin direa. Hori da oso sintomatikoa, zergatik ez dut usten argazkiak egiten. Humanitario eta ona izango balitz, ez alderantziz, arro egoteko modukoak izango ziren, ez zinezkoa. Eta hori gertatzen ari da gaur egun. Eta gure Europan bertan. Eta mugitzeko, eta hori, hemen, Behobian Hendaian, poliziak kontrol razistak egiten. Eta gero, Frantzian barna. Bai? Eta hola, bueno. Bukatzeko, hau da bukara. No walls, no guerras, no muros, no campos, y libertad de circulación para todo el mundo, y sobre todo que, bueno, si hay guerras como las que hay, que no sean como las que estamos viendo, ¿no? O sea, por eso digo, esan dudan, oaingo gertaerak edo oaingo fenomenoak dire, oiek baino askoz larriagoak. Bueno, ez dakitzen bat denbora, baina, bueno, desente, ez? Ahí está. Bueno, desente bai, eta desente, ona. Eraikinek metrailatutako erraiek bortxatutako